Yo quiero mucho a mi patria. Yo quiero ir a mi patria. Me gustaría que Sáhara será libre. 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 Basamortuan bizi da Saharar herria, euren lurretatikat, Tindufetik gertu dauden errefuxiatuen kanpamenduetan. Duela 11 urte, Fisahara nazioarteko zinema jaialdia ospatzen da, Dahlako wilaian. Arepila artean, zineman izarrak piztu dira. 11. edizioa ospatu berri da, eta gu bertan izan gara, munduko leku askotatik bertaratutakoekin. Zuzendariak, aktoreak, kazetariak, alfombra gorririk gabeko zine jaialdian. Beste eszena bat da, beste guztiz diferentea da, beste dozein festivalarekin konparatuta, Izar horiek alfombra gorria baino mila aldiz hobiek di, niretzat. Ze politean askotan natura, eta benetan autentikoak dien gauzak, Da honek izan duena da hori autentikoa izan dela, bai jentea, bai lekua, bai dana, protokolo barik, protokolo gutxirekin. Aurtengo edizioan Nelson Mandela omendu dute eta Hego Afrikako delegazioak parte hartu du. Bestetik gazte saharauiarrak izan dira protagonista. Zinemaldiak bezain beste garrantzia daukate jarduera gehigarriek, haur zen gazteei zuzendutako tailerrak. Aurtengo edizioak Marian Hassan kantari saharauiarra omendu du, azken egunean kontzertua eskainiz. Ondo egonda, olako leku baten, beste estilo bateko pelikulak ikuste, bai ez, tematika diferenteak dauzkatena. Eta gero jaialdiarena iruditzen zait oso interesgarria nola zinea bera, edo artea, edo zein kultura adierazpen erabili nahi da borrokarako tresna bezala, ezinbesteko tresna bezala. Eta horrela ikusi, pelikula guztiak ez ditugu ikusi, baina pelikula batzuk bai, eta hor oso argi ikusten da, adibidez saria jaso duena, hain zuzen ere dokumentala da, zine dokumentala da, baina poesiaren gainekoa, eta horrek indarra ematen digu sortzaile moduan, sortzeko eta sormenarekin batera borrokatzeko edo behar duguna aldarrikatzeko, Eta kasu honetan poesia berazan, Saharar herriaren poesia zinemara eraman da, Ezohiko jaialdiak ere sari bitzia du, gamelu bat. Irabazlea Lehna, habla en verso saharaui izan da. هو عنده خلي يقول يقول عن كل الشعر على اساس انه شيطان يكون زين عشر كلمات وهذا يعني يلته هو ليعلم المجتمع يغير علم المجتمع منتبه ايش قال الشاعر. Festivalaren funtza edo ezinbestekoa dela, Bai herria berantzako, Saharar herriantzako, hementzezin eskola ondoan gaude gainera, Eta haiek tresna bezala erabiltzeko, baina gero hartzaile guztiak, denak garelako kulturan hartzaileak, kontzientziatzen laguntzeko. Saharan zinea bultzatu behar dela, horren inguruen asko hitz egin izan da, ikusi dabe bai jendeak benetan gogoa daukala hori aurrera eramateko,
eta orain egin behar dena da, hori horrekin aurrera jarraitu, edukatu, Saharako jentea zineman, eta horrek nola ez lagunduko du euren mezua, euren nahia, euren hori da, euren helburua lortzen lagunduko duela uste dut. Euskal sortzaileak ere izan dute bere txokoa jaialdian. Arabako Zeaden Lagunen Elkarteak Saharari kantari, Sahararen aldeko kanta bat musika lehiaketako irabazleak bertan izan dira. Musikagile gazteei Mendebaldeko Sahararen gatazkako errealitatearen eta herri saharaguiarren egoeraren berri ematea du helburu. Guk bideratu genuen lehiaketa hau aurrera hainbat helbururekin. Alde batetik dago sentsibilizazioa, ezta? Euskal Herri mailan eta internazionalki dauden arazo eta konflikto hauek ezagutzera eramateko, aditzera eramateko. Gure kasuan Sahararen esparruan egiten dugu lan. Sahara oso aukera ona iruditu zitzaigula giza eskubideen eta arazo honen lanketa egiteaz gain ere bai zinema, musika eta horrelako lenguaiak aurrera emateko. Orduan, helburu horrekin ateratzen da proposamena, Euskal Herri mailan printzipioz bideratzen dugu lehiaketa honen zabalkunde hau, eta aukerak bai zian gazteleraz, euskaraz edo jasaneraz aurkeztea. 2 edizio daramazkigu indikan eta 2 euskeraz izan dira irabazleak. Horrek badakartza batzutan, Saharauientzako ulertze horrek ez duten, ez da berdina. Baina lortzen duguna da ezagupen bat, hausnarketa bat, kontzientzia bat, eta ere bai Saharauien herritarrekiko gerturapen hori, beraz ez da gutxi. Urdu itza zu Sahara Aurtengo irabazlea, Iker Lauroba izan da. Sari bat irabazteak ez, eta hortaz ere betirako eskertuta izango gara Arabako Saharako Lagunen Elkarteari. Aukera hau emateagatik, eta aukera, azkenean sari bat izan da, baina ez da sari bat izan da aukera bat ez, begiak irekitzeko, gauzak ikusteko, elkartasuna zer den ikusteko, gauza askotarako bali izan dugu. Zerk ekarri gaitu, horrek azkenean ez. Nik hori abesti bat egin nuen, Beñat Gaztelumendik letra egin zigun, eta hori Faribak abestu zuen nirekin, eta gero abestian zegoen bateria, bajoa, pianoa, teklatua gauza asko, eta ez genuen nahi ere, saria ere 4 pertsonetzako zen, orduan ere etorri ziren Ane bajoarekin, eta Eneko Jaben, hemendik handabilela, kajoiarekin. Piskat, abestia osatzea, bai ez abestia bakarrik baizik, eta genekin ordu erdiko kontzertutxo bat izango zela, eta pixkat, izateko gitarra eta hotxa bakarrik ez, pixkat jazteko modu bat ere. Bai, eta neska batek eta mutil batek abesten dugu abestia, abestiak berez kontatzen dugu zelan elkar maite da bikote bat bananduta dauen, ez? Bata hemen eta beste aldean, ez? Nola zaten euskera, es un muro de la vergüenza, ez? Lotxaren arresiak bananduta horregaitik daude 2 ahots, ez? Euren arteko elkarrizketa bat da, ez? Da badabe bai itxaropenezko abesti bat, ez? Saharari kantari txanponaren 2 aldeak izan nahi duen lehiaketa da. Euskal Herrian ere Saharar herriaren egoeraren berri emateko. Izango litzateke txanponaren beste aldea, ez nola baita esateko. Euskal Herrian lortzea horrelako eztanda hori musikarekin, zeren gainera hainbat talde parte hartzen dute, irabazlan noski bakarra da ez, baina horrek sortzen du sentsibilitate aspektu hori esan duguna, ezta? Jendea esnartzera, ezagutzera, gaina horrela bintzat, informazioa begiratu, kuskuxeatu, ematen du oso urruti geratzen zaigun arazo bat dela, ezta? Gerturapen txiki hori egiten baldin badegu, kontzientzia pixka bat loratuz, ez da gutxi.
Bai, oso desberdina da. Ni egon nintzen 27 de febreron, orain dela ja urte batzuk. Eta, klaro, Fisajara da, kriston montaian, nire ustez, hemen ikusten duguna da, zinema, musika, gaina espazio bat elkarlanean ere bai aritzeko. Noski ez da berdina, beste kasuetan oso interesgarria da, oso aberasgarria da, baina espazio horretik geratzen dena da familiarragoa, pertsona bakoitzak eduki dezakeen harremana baino beraiekiko. Hemen ja dakazu beste aitzaki bat, musika, antzerki, inkluso paliasoak. Horrek mugitzen duna ere bai, kriston lanketaz gain, beste gai batzuk ere bai jorratzea. Dahlako kanpamentua arez inguratuta dago. Ingurua basamortua da, edo bezan da, basamortuak inguratzen ditu, eta bertako dunetan musikariak izan ziren protagonista. Magikoa izan zela, osea, oso berezia. Bai, nik ez dut uste bizitzan berriz horrelako sentsaziorik izango dugunik kontzertu bat ematerako orduen. Bai, Faribak esaten duen, azkenean bai lekuagatik, bai jendeagatik, bai guztia, ez? Azkenean zerbait magikoa, aztezina eta momentu baten bizitzekoa eta berriz errepikatuko izena. Kontzertua oso politxa izan zen, lekua oso politxa. Ez dakigu, pixka, igual, beldurra genekan aber jendean nola hartuko zuen edo, karo, abesti guztiak euskeraz eginda, aber jendearen erantzuna, eta, pixka tola abestiak esplikatu zetan ikuste eta harrera oso ona izan zala, eta nik uste jendea oso gustora gontziala, gue bai. Zinemak, lehiaketak, kuriositateak, elkartasunak eraman gaitu Saharako kanpamenduetara. Sakelekoan irudi mordoa eta poltsikoan area ekarri dugu. Arez beteriko ametsak. Kuriositateak ekarri gintuen ona, ezagutzeko, Saharar herriaren errealitatea, errefusiatuen kanpamentuetan, batetik eta bestetik festivala bera ikusteko. Eta etxera zer eramaten dugun, gauza mordua, bihotza bete-betia, eta imaginatzen dut handik asimilatzeko hainbeste gauza ditugula, ez? Irribarre batekin ere bagoaz, han jasotako guztiarekin pixkak kontrajarria da, ezin dugulako ahaztu, han bizidan egoera, herri bat bere lurratik kanpo bizitzea zein gogorra den, ez? Orduan, gauza mordua buruan da bihotzian. Ez, hori, pixkata hausnarketa izan da, danok ezagutzen dugu Sahararen problematika edo konfliktoa, ez? Tenin etorren pixkat, kanpotikan kanpotikan ikusi dugunarekin, bertzetopatuko nuen hemen, ez? Urte asko pasa dira, hemen tentsio asko zegoenetik, eta ni barruan nekana zen, urrengo generazioak nola zeuden kontzientziatuta politikoki, eta ea oraindik presente zuten. Eta flipatu indet, jende guztia dagolako oso kontzientziatuta, dakitelako honek diplomazia oso geldo dijuala, baina ja pixkat aspertzen nahi dira. Eta zehoz egin behar dela, eta horre poztu nahu gehien, ez? Azkenean, ez da gelditu betiko ohiko gauza bat izan delakoan, edo da hori, da gero jendean aldetik eta izugarria, ez? Izugarria nolako ze jende irikia dan, dana ematen duten, dana nahi dute zurekin hitz egin, zurekin konpartitu. Orain justare ginen hitz egiten, ez? Ez diala 6 egun bakarrik izan, ez? Honek luzerako uzten dizu hausnarketa bat, bai zure bizimoduan, bai zure pentsakeran eta gauza askotan. Oraindik 6 egun izan dira, baina honek luzerako hausnarketa du. Nire hausnarketi pixket izen da baita ere, han de todo dakeu, kriston teknologia dazkeu, eta larek ejatzen dute beha, eta hauek ez dauke bezerre, eta egin ezan, mobili gabe, jakin gabe ze ordu zan, nio naiz kriston guztua, kriston lasai, familien baloriek, nertzako kriston politia izan da. Nik dara kriston alaitasune, eurek transmititu hoztiena, eta euren sentimentu, euren benetakotasune, hori batez ere. Eta euren indarra, euren xarma guzti hori.
وفي حرب